Julio Sotok jantzi du bosgarren aldiz Nafarroko bertsolarien txapela, Iturramako bertsolari gorritiarra irrintzidorrean daukagu goizeko ordu honetan, egunon eta ongietorri. Kaixo, egunon. Nazionalitate bikoitza izaten jarraitzen duzulako, Iturramako semea zara guretzat betidanik. Bai, ala naiz. Garai batean, pixka bat herrikoagoa izaten alegindu nintzen eta gorritiarra nintzela. Esan izan dut urte askoa, baina bira, urteak aurrera pasala eta naiz gaur egun gorritin bizi, gero eta gustora gonago Iruñakoa izatez. Asfaltuko lorea zarela onartu duzu behin betirako. Onartu dut, lorea ez dakit, baina asfaltokoa ere banaizela. Bueno, lorea, alaxe sentitu zinen, primavera zurera iritsi da, anaitasuna, norrela sentitu zenuen gorputzaldia? Bai, bira, metafora nahiko aproposa izan daiteke sentitu nuen adirazteko. Batipat Nafarroko azken bi txapelketak nahiko negu izan dira nire barruan eta urtengoan udaberri bete-betean kantatu dut. Sensazioz, finalean diot, finalera arte nahiko bide iluna egin dudalako, baina finalean nahiko argi eta nahiko pozik harrapatu ninduen egunak eta osteak ere bai. Horixe aipatu duzulako finalaren aurretik, ezta? Bide nahiko zelebrea, bide nahiko xelebrea egin duzula, aurreko final aurrekoetan eta lehiaketaren aurreko bestelako saioetan. Bai, ala izan da, final aurdenetan urdazubin, ez dakit, inoiz sufritu ote dudan holtza baten gainean orduan bezain beste, gero buruak aztu egiten ditu egunak, baino bersoa bukatzen izugarrizko lanak nituen konfiantza erabat galduta kantatu nuen, bildurrak gainartuta, eta final erdietan bi poto egin nituen, urtean eramatzan potorik egin gabe, eta bi egin nituen, eta pentsa finalera sartu izanarekin pozik bi poto eginda. Naiz eta sensazioak ez ziren aintxarrak izan eta gauza batzuekin gustora geratu nintzen, baina egia da azken urteetako ibilarekin alderatuta finalerako bidea celebre xamarra izan dela urtengoa. Bueno, beraz saio ona atera zen larun batekoa. Nola sentitu zinen? Ongi sentitu nintzen, oso zentratuta hasieratik eta bersoa nahi nuen bideetatik eramaten askotan edo batzuetan, beste batzuetan aulkira eseri eta kantatutakoarekin haserre xamar ere egon nintzen bizpairu bersotan, baina horrek lagundu zidan urrengo bersoaldian, urrengo bersoetan nire buruari gehiago exigitzen. Bersolariok badugulako errezkeriara jotzeko ohitura batzuetan, zergatik errezkeriara bersoroa oso gauza zaila delako eta batzuetan momentu hortan alduna egiten dugulako, baina burua argi eta beldurrei aurre eginda kantatzeko aldartea daukazunean, nik lehengoan neukan bezala, erraixagoa da zure buruari gehiago exigitzen eta argiago aukeratzen bersoak eta bideak, eta orduan nik horrela sentitzen nuen lehengoan neure burua argi, eta esango nuke nahiko pakean sentitzen nintzela neure buruarekin eta bersoak kantatzerako momentuan. Orduan gozatu nuen finala eta oso presente egon nintzenan holtzan, neure konzentrazio horrek eramaten ninduen kapsula horretan egon arren. Oholtza gainean beste 7 lagun, beste 7 bertsolari, eta gehienek esango nuke eutsi zeniotela mailari. Gertatzen baita bertsolariren bat finalean bidean gelditzen dela. Eta alaukoruik gertatu zenik nuke esanen. Etzen gertatu eta horrek egin zuen, larun bateko finala oso ona izatea. Beti gertatzen da, esan duzuna, bertsolari pare batek iruk goia jotzen dute, eta normalean beti bertsolari pare bat, erori egiten dira, bidean erori egiten gara horrelakoetan, lehengoan etzen hori gertatu. Pentsa, azken egin zuenak Xagi Maiak, azken diot,
sailkapenean, bertsoaldi ederrak utzi zituen. Pentsa Xabatek ere sailkapenari begira 7. eta ze sensazio, ze txaloaldi, etzen inorrer hori, eta horrek egin zuen, larunbateko finala oso ona izatea, esango nukenik. Gure jakinda guk ze maila dugun, eta gu zer garen eta non gauden, baino Nafarroako final esango nuke oso bat izan zela larunbateko. Bueno, dagoeneko aipatu dituzu Leitzako 2 bertsolari gazteak. Hortik etorri da aurtengo txapelketaren berritasuna, ezta? Bai, dudarik gabe. 2 anai bersotan izugarri egiten dutenak, eta pentsa zenbat egingo duten. Eta talentua dute, gogoa dute, ahotsa, jarrera, esango nuke, dena dutela, hurrengo urteetan Nafarroako bertsogintzan aro baten parte izateko, eta Euskal Herri mailan ere, seguraski bide oso oparoa egiteko. Azpimarratu nahi dut, hala ere, finalera sartu ez diren beste bertsolari gazte batzuk ere aurrera pauso bat eman dutela, eta hurrengo urteetan uste dut, aurpegi berriak ere ikusiko ditugula, azkeneko holtza horretan Nafarroan, eta importanteena dena asteburuko ibilian. Holtza horretan ere deigarria izan da. Oraingoan beste behin ez da emakumerik izan. Bai, deigarria da, eta deigarria izate hori alde batetik pena da, baina beste batetik seinale ona da. Deigarri egiten zaigun zerbait, ez delako normal izaten, ez da? Orduan esan nahi du horrek dagoeneko holtza batean ez dela ohikoa, ez dela normala, ez dela esango nuke, erreala ere, emakumerik ez egotea. Euskal Herri mailan, gainontzeko final guztietan egon da bersolari emakumea txapelarekin, ere pentsa azkeneko Bizkaiko finalean, 4 emakume, 4 gizon, onintza txapeldun, Euskal Herriko txapeldun, Maialen, naiz eta beste finalistak 7 gizon izan, finalerdietan 9 neska eta 9 gizon izan ginen uste dut. Orduan, Nafarroko argazkiak zer erakusten du, Euskal Herri mailari begiratuta, ez dela erreala pixka bat, guk erakutsi genuen hori, baina aldi berean, erreala da, eta erakusten du, gabezia bat dagoela hor, baina finalerdiei erreparatzen badiegu, finaleko atetan hortxe emakumezko bersolari batzuk geratu dira beste behin ere, eta iritsiko da eguna, larunbateko argazki hori aldatuko dena. Orain urte batzuk, pentsa Nafarroan estitxo erozena izan zen txapeldun, eta Euskal Herri mailan erreferente. Ordua, desertutxo hau nik uste igaroko dugula, eta noski, lan asko falta da oraindik zentzu honetan, eta bertsoeskoletan ematen ari den lan bat da, egiten ari dena, eta honek ekarriko du. Hurrengo urtetan aldaketa bat generoari dagokinez ere. Anaitasuna polikiroldegian, larunbatean, 1500 lagun, bilduta 8 bertsolari, holtza gainean, eta mikrofonoaren aurrean, Julio Soto, kantuan, agurreko bertsoa entzuteragoaz. Ez da uste bezain zailan, zoriona aurkitzean, beste eipakea eman, zein norberak sentitzea, baldintza derrigorra da, orainean gelditzea, burua atzoan edo, geroan ez ipintzea, naiz gertatu gozatzea, bezelaxe sufritzea, ondoan norbait sortzea, ondoan norbait hiltzea, naiz gertatu gozatzea, bezalaxe sufritzea,
bere poz eta bere min, ederra da bizitzea. Bertso buska, Julio, bizitzaren aldeko aldarria, bertso honetan, nahiko ongi pentsatuta zenukan agurreko bertso hau. Bai, pentsatuta neukan. Edo behintzat, mezu hau, keinu hau egin nahi zenuela, bai. Bai, argi eta garbi neukan mezu honekin bukatu nahi nuela, finala, bi mezu eman nahi nituen, edo eman nahi nizkion neure buruari, beti hor ez dakizu zeinik kantatzen diozun, lehen da bizikoa, pixka bat orainean bizitze horri keinu bat, asko kostatzen zaigun zerbait da, buruak beti aurrera atzera garamatza, eta ez digu uzten infusio bat hartzen dugunean infusioa gozatzen, eta dutxatzen ari garenean, pixka bat arraroa dirudi, baina ura azalean sentitzen, eta horrek gero ez digu uzten bizitza benetan bizitzen, eta bigarren mezua, azkeneko urteetan, batipan Nafarroko txapelketak oso loturik egon dira, nire personalki diot, nire anaiaren heriotzari eta ilunari, eta urteotan kostatu zaigu, eta doluak bere denbora luzea, eta denbora zaila behar izaten du, baino irakaspen ederrak eman dizkigu gertatutakoak, eta irakaspen horiei ongi etorria egiteko indarra ere bildu dugu, eta horietako irakaspen bat horixe da, bizitzak badituela bere pozak, bere minak, eta hala ere, naiz eta izan min, naiz eta izan poz, ederra dela bizitzea, badiot bersoan ondoan norbait sortzea, hiltzea, gozatzea, sufritzea, bizitzak kolore asko ditu, baina kolore ilunenak ere irakaspen ederrak uzten dizkizu, baldin eta irakaspen horiek ikasteko aina indar eta argitasun baldin baduzu, eta hortarako noski denbora behar duzu eta zure dolua pasa, baina mezu hori eman nahi nuen, eta ez bakarrik erakutsi ni argiago nagoela, baizik eta bira guri hau gertatu zaigu etxean, oso gogorra da, baina gaur da eguna irakaspen eder asko atera ditugula hortik, eta gure anaiaren heriotza gertatu aurretik ginena, baino askoz ere aberatsagoak garela humanoki, eta ez dute esango zoriontsuagoak, noski ez, baino biziago gaudela esango nuke, bizitza biziago bihurtu zaigula geroztik, eta bersori kantatuta asebet eta geratu nintzen, eta egia esan pozik hori kantatu izanarekin, eta hori kantatzeko sentipena edukitzarekin, hau da bersori sinistearekin kantatzen ari nintzen bitartean. Azkeneko bertsoaldia buruz burukoa Eneko Lazkozekin egin zenuen, nola sentitu zinen? Eta nola ikusi zenuen zure bidelaguna, Eneko? Oso ongi ikusi nuen, Eneko elkarren ondoan etxeritzeko suerta izan genuen, eta komentatzen aritu ginen, buruz buruko ora, bazitekela gutakoren bat igarotzea, behar bada inorrez, ondokoak eron gerizirelako, baina berriz ere orain bi urteko errepikatzeko aukera izan genuen, eta nik uste dut buruz buruko ona atera zela, puntutako saio polita izan zen, mainontzin Eneko izugarri ongi ikusi nuen, uste dut, berso gogoangarriak utzi zituela, bere kartzelakoa ez nuen entzuterik izan, baina plazer bat Enekorekin konpartitu izana berriz ere emozio momentu hori, laguna handia dudalako bersotan hasi nintzen garaietik. Kartzelako gaia, entzun zenuenean, zein izan zen? Sensazioa, diozu. Entzun nuen eta segituen etorri zitzaidan kajoian sartu duzu, Tolesto eta kajoian sartu duzu, eta
ezakit, testamentu bat etorri zitzaidan burutara, eta etorri zitzaidan gazte batek testamentua egitea, eta gazte baten paperetik kantatzaino, bueno, zorionez konturatu nintzen, etzela hori egin behar nuena, eta edadeko persona baten ahotik kantatzea erabaki nuen, eta azken bersoa, berriz ere bizitzaren aldeko mezu batekin bukatzea. Naiz eta testamentua egin aiton horrek, oraindik ere bizitzen segi nahi duela, eta heriotzari esatea pixka bat itxointzak oraindik ere segi nahi diat pixkatean hemen. Berri txarraken kontzertu bat ikustera joan, edo txirritaren garaibateko bertsoak entzuten egon etxean, Gorritiko basarrian. Zer duzu nahiago? Nik badakit. Dudarik gabe berri txarraken kontzertu bat entzutea. Naiz eta txirritaren bertsoak asko entzun ditudan, eta asko estimatzen ditudan, eta lagundu didaten. Baina, bueno, berri txarraken musika da nire bizitzako pasioetako bat. Laugarren, bosgarren txapela duzu. Eta orain, seigarrenaren bila, orain Euskal Herriko txapelketari begira, zer dator orain, Julio? Datorrena da, larun batean kantatzerako momentuan izan nuen aldarte eta barrupake hori luzatzeko lana egitea. Eta lan hori ez da preziski bakarrik bersoari lotutako lana, baizik eta bizitzari lotutako lana da. Nire bildurrei, nire bersotan ongi egin nahi horrek sortzen duen ansiedade horri aurre egiteko, pakea ematen didaten bideetatik segitzea. Hori da nik garbi xamar dudan gauza bat, lan hori egiten segi behar dudala. Ez bakarri bersotarako, baizik eta bizitzarako. Gero bersotan, barrupake hortatik kantatzen duzunean, naiz eta ez den erresa, nik askotan kantatu dut hortik ez den toki batzuetatik, eta badakit berriz ere tokatuko dela loturatik eta ezinetik kantatzea, baino aleginduko naizala izan ez dadin. Pake hortatik kantatzen duzunan zure bersoak beti izaten dira hobeak, eta beti izaten dira zuk nahi duzun bideetatik doazenak gutxi gora bera, orduan hortan saiatuko naiz. Gero txapelketak etorriko dira, edo ez, edo ezakitze zekarriko duen bideak, baino behintzat oso pozik bukatu dute aurtengo txapelketa, eta pozo hontatik segin nahi dut kantatzen eta bizitzen. Julio, zer nolako harremana dauka Sotorekin? Egia esan oso ona. Eta azalduko dizu zergatik. Garai bat izan nuen lagun batek esaten zidan, Motel Soto abizen horrekin bersotan ezok sekule ingo esaten ziten, eta zergatik? Soto esaten ziten, toreroan abizena dek. Eta nire lagunek Soto ez deitzarren ez izen bat jarri zidaten bersotan hasi nintzenean, esango ez dudana zein den. Baina denborarekin, ezkurdia nire bigarren abizena pixkat ematen du ez euskaldunagoa dela, eta bersolariago dirudi abizen horrek, baino bersolariago batena. Baino gaur da eguna, Soto tarren familia Irurretik dator, eta Irurre, nire aitaren herria izugarri maite dut, nire aitaren familia izugarri maite dut, eta azken urteotan gero eta gehiago, eta gero eta Iruñean daukat hanka bat, eta beste erdi bat Gorritin, eta beste erdi bat gutxienez Irurren eta Sototarren artean. Orduan harreman oso polita daukate nire lehen eta bigarren abizenaren atzean gordetzen den horrekin, eta bi familietan dugun zorionez giro ederrarekin. Ansiedade puntu txiki batekin bizitzen ikasi beharra daukazue bertsolariek, batetik sormenari dagokionez, etengabeko sortzelan horretan, esate baterako tabladuaren gainean zaudetenean,
gero esate baterako larun batean bertan agian ohatzera joan zinenean nola hobetu bertsoa agurreko bertso hura, ezta, errima hura nola hobetu, seguru beste txapelaren bila joan zinela etengabe. Bersoak hori du, ez duzula ezer kontrolatzerik. Ez gai, ez zer etorriko zaizun, ez besteak zer esango dizun, horrek beldur bat eta ansiedadetxo bat sortzen dizu ikasten duzuna denborarekin, zera da, egoera zailenetan ere normalean aurrera egiten duzula eta buruak ekartzen dizula zerbait. Baina gure lanketa handiena hori da, bersoa ez ansidadetik bizitzen, baizik eta konfidantzatik eta kapaz zarela eta berriz ere egingo duzula sentitzeko lan hortan. Gero, ez pentsa, nik ez dut uste behintzat bersoa ez den gainontzeko lanetan, ansiedade gutxiago dagoenik gizartearen gaitz handiena dela esango nuke, lan eta persona guztion baitan, pixkate ansiedade batekin bizi garela eta horri aurre egiteko, uste dut hurrengo urteetan lan desente egin beharko duela gure gizartetxo honek. Bueno, lan egin beharko duzue, baino pensatzen dut imaginazioa ere izan baduzuela, dena den itsasoan olatuak bezala joan etorrian ibiliko da, ezta? Marea gora eta marea bera. Itxura guztien arabera, zuk larun batean marea gora zenukan. Bai, nahiko behin esan zidan bersokide batek berso nahiko gauza sorgina dela eta beti geratu zait gogoan. Momentuan datorkizu idea eta askotan gertatzen da bersoa bukatzean, zuere pixkat harritzea, etorri zaizun idearekin, etorri zaizun bersoarekin, momentuan duzun sormen horrekin. Gero beste batzuetan, marea oso bera jeisten da eta gaitzaren arren disimulatu eta bersoa hasita bukatzeko eta errimatzeko nabaritzen du jendeak ere. Buru hortan ez dagoela etorri handirik momentu hortan. Imaginazioa lantzea zaila da, bersolariok gure burua lantzen dugula eta gure kriterio eta ideak eta lantzen ditugula, baina badago zorionez bersoak badu magia hori, momentukoa dela eta kontrolatzez den horrek deitzen du nik uste dut hainbeste bersozalearen arreta eta pizten du hainbeste emozio entzuleengan. Amaitzeko magiatik oso gutxi duen aipamen bat, galdera bat, aldizkari batean, egunkari batean ikusi dut, kompetizion de bertsolaris. Zuen bertsolari txapelketa aipatzen zuenean. Kompetizion de bertsolaris eta gainera bertsolaris uberekin. Mundu horri, espazio horri, aipamen bat, zer esanen zenioke? Aipamena, bira... Nola irabazi espazio hori? Espazio hori irabazi behar dugu guk bersolariok, bersotan ongi eginez, eta, horrela ez dugu irabaziko espazio hori, baina euskaratik irabazi behar da. Euskaratik eta espazio horrek euskararekiko eta euskal munduarekiko duen errezelo eta ezin ikusi horri buelta mateko euskaratik egin behar da, ez da erresa eta koxka berriz ere urrengo pixka irakurketa politikoago da, baina urrengo hauteskundeetan zer emaitza etortzen den, asko baldintzatuko du urrengo urteetako txapelketa osteetan espazio horrek ze titular jartzen dion gure finalari, eta nik uste dut urrengo hauteskundeetan zer gertatu, gauzak ongi gertatzen badira, niretzako ongi zer den nahiko nabarmen dagoela uste dut, ausardia beharko da, 4 urte hauetan behar bada faltatu izan dena euskararekin, behintzat gure zonifikazio lege eta euskararen aurkako diren lege hori guztiak kentzeko eta behingoz euskararen aldeko apustu irmo eta sinetxi bat emateko. 2019ko bersolari txapelduna Nafarroan Julio Soto. Mila esker unitz,
Julio Soto, Zuei. Ezkurdia. Ezkurdia hori da, biek. Nahi duzun arte, Vale. ongi izan, Eskerrik asko. Iturramara edo Gorritira orain. Orain Gorritira eta gero Bilbora. Oso ongi, nahi duzun arte ongi Vale, izan. aio. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.